Libertad, askatasuna, haze hitz polita kantua amaitzeko. Bueno, gaurkoan gurekin Goretia Izagirre, zarauztarra, 27 urte, ikusten duzuen bezala sopranoa, Winner formakuntzan erekin lanean aritu dena, beldur eszenik hori aurre egiteko, norberenganako konfiantza hori irabazteko. Goreti, ongi etorri, segi pelotan txokora. Eskerrik asko hasi, placer bat. Goreti, gauza handiak lortu dituzu bizi honetan eta handiagoak lortuko dituzu, ez du zalantzarik. Zure hasiera Goreti ez ziren errazak izan, bi irakaslek esan zituten ez duzu lortuko Goreti konserbatorian sartzea. Eta lortu duzu. Hori da. Hasi nintzanean, nik txikitatik oso klarukiet musika gustatzen zitzaitela. Eta hasi nintzen pianoakin, solfeo ikasten, eta erabaki nun nahi nula karrerain. Eta pare bat irakaslek esan zien hori imposiblia zela, irakaslek. Eta nik horrekin segin nun, zebanekin hori zela nahi nuna. Orduan, ondo preparatu nintzen, aurkitu nun nire kantuko irakaslea, Naroa, eta beak eman zin esperantza handia, preparatu nintzen eta sartu nintzen. Eta gero konserbatorioan bertan ere bai, profesionaletan esan zien oso zaila zela, imposible hitzare uste entzun nula hor. Eta alare segin nun, 3 urte honitzen profesionaletan, 6 dia. Baina 3 urte eta gero esan nun, hortikan ja superiorrea juteko presneola, preparatu nintzen, da horre bai sartu nintzen. Oso ondo, zenbat urterekin entzun zenuen lehen aldiz? Goreti, ezinezkoa da. Ez dakit kontatzen, asko. Eta zer da zuk sentitu zenuera, o zer da zure buruari esan zeniona zergatikatzen behin izan, bi irakaslek gainera esan zuten. Goreti, ezinezkoa da. Eta gero konserbatorian oso zaila da. Nik pentsa nuna izan zen, bestiak lortu haue, zeban nik ez. Orduan, aurre egin nun, eta pentsa nun beti, pentsatzen nun, no hay dolor, pixkat gehiago, igual du. Pausutxua gehiago. Kasu horretan, konparazio erabiltzen nun zeure alderako, bai? Bestek lortu badute, zergatikan nik ez. Baina, konparazioa askotan kontrakoare izaten da, hau da, impulsatu beharrean, txikiagotu egiten gaitu. Noizbait gertatu izan zaizu hori? Bai, ikusten itunean, ni baino urte gehiago zijoaztenak kantatzen, beti ikusten nun hori, emaitza, no? Eta nik esaten nun, ni joa hemen, igual egunean hau ez da osasuntxua, baino beti ukietan bizi puntu hori, eta ni joa egunean igual 5 ordu ikasten, kantuan hori bardaparri dela, eta enaiz iristen horrea. Eta emaitza ikusten nun, baina nun ikusten, igual, behek zenbat urte zijoaztin, nini joan ian, azten guan dikan. Eta gehore bai, ahotsa danak ezberdina diala, eta zuk aldezu teknika oso ondo landu, baina zure ahotsa aldatzen dijoa. Niri adibidez, izango naizela lirika ligera, oain ligera naizela, aldatzea, 25, 32, hortikan, oain aizait aldatzen berez, naizta teknika iten egon. Lan asko jartzen zenuen, baina emaitzak ez ziren iristen. Bai, gauza da, ontaz hitzein dugu, kantuan, gimnasioan bezala, bere prozesua daka. Orduan, ezin desuna da, pretendiu, urte beteen ikasi eta 5 urteko emaitz bat. Prozesuan konfiau behar da eta emaitzak iristeia. Prozesu hortan konfiatu behar da eta emaitzak iristen dira. Zenbatean da beharrezkoa edo funtsezkoa prozesu horretan planifikazio hori modifikatzen joatea. Zuk esan duzu ahotsa aldatzen joan zait. Orduan ere kantatzeko modore aldatzen doa. Zergatik gure buruak usten du plan perfektu bat eginda, habitu batzuk eginda, buruak usten du kontrolatuko dugula emaitza, hau egin behar dut. Zenbatean modifikatu behar izan zara zu emaitzak lortzeko? Denbora guztian. Ze, zu pentsa, igual, ahotsa kolokatzen naizean momentuan, hasieran, teknika hasieran, erabiltze dituzun metodoak ja, itezunean, hori ja zure barnean dago.
Eta batzutan ez gara konstiente gure barnean gaudela eta egiten segitze dugu, eta igual beste zoze behar dugu. Orduan, garrantzitsua da ere bai, dakien jendea entzutia. Ze askotan gure eskean entzuten kantuan, ez da ikusten kanpotikan entzuteana, ez da barrutikan guk entzute duguna. Orduan, konfiau, eta bai, momentuan berdezunea adapto berdezu. Eta zure ahotsa nola daun, nola aldatzean, zure bai emozionalki nola zauden, emakumeak hilekoakin gauden, o ez gauden, asko ditu. Bai, horren arabera. Batetik aipatu duzu, dakien horretan edo lagundu nazakeen pertsona horretan konfiatzea, bai, entzuten uztea. Eta bestetik aipatu duzu baita ere, norberarengan sinistea, oso garrantzitsua, bai. Siniste hori ez badago gauzak egitean, hau da, plan konkretu batean, zergatik plan hori erabat modifikatzen aritu da. Nola lortzen da norberarengan sinistea? Siniste hori nik usteet sortzeala zuk zure buruai entzuten. No? Bai, nik usteet txikitatik jakin beharko genuen gure buruai entzuten eta gure burua ulertzen da gu ezagutzen. Ze nik usteet norbea baino hobeto ez dakila inorrek zertako etorrian mundu honta eta ze nahi du nin. Nik uste zure buruai entzutei osunean sortzeala, konfiantza. Zu horren esenplu zara, zeren txikitan esan zutenean ezinezkoa da, ez duzu lortuko. Ez bazenun entzun zure barruko ahots hori, edo ez bazenun jarraitu izan, edo kaso egin bazenun irakaslea jai eta utzi izan bazenun, gaur egun ez zinateke hemen egongo, eta ez zinateke zure pasioaz ez, disfrutatzen arituko. Orduan, zein da ahotsi garrantzitsuena? Kanpotik datorrena edo gure barruko ahotsa? Nik usteet kanpoko ahotsak entzutia ondo daula, baina jakin behar dela zer nahi entzun eta identifikatzen aber ze intentziotatik datorren ere bai. Ze pertsona batek lagundu nahi dizunak aldizu esan kontuz bere bildurretik handaz. Nire ustez importantea da jakitea zuk identifikatzea hori datorrela bere bildurretikan eta ez zure bildurretikan. Eta ez guztia sortzen bere bildurra zure barruan. Baina ikuste baldin badezu, zuk bizina ezun bidia bizidun norbait zuri konsejoak ematen eta ikuste zu intentzio honetik aniteula, maitasunetik iteula nik hor gomendauko nuen entzutia. Ze zuk nahezun bidia biziu, badaki, ze paso eman berdian. Belduraz hitz egin duzu, kantaria zaretenok beldur eszenikoa hor dago, bai? Eszenatorikira altxatzea, igotzea, hori eskolaten ez dute erakusten, horrelako beldurei aurre egiten. Eta gogoa naiz, zuk lehenengo aldiz ditu zen iranean, nola esan zen ez, askotan entrenamentuetan edo saioetan askoz ere maila altuagoan aritzen naiz, edo lasaitasun handiagoekin sentitzen naiz, gustora aurkitzen naiz, baina benetan egin behar dudanean, asteburu iristen denean eta eszenatokira igo behar dudanean, etortzen dira beldur guzti horiek. Zerk egin zizun klik nirekin lanean hasteko, beldur eszenikoari aurre egiteko? Errekin hasi berdet, gehiago izan zen pertsonalki, profesionalki baino. Ze neon momentu baten onartu nula gaizki sentitzean normala zala. Eta zurekin klik hori eman nun da sentiu nun bueltatzen itzala ni izatea. Izatea. Eta aldatu zana nik usteet gero profesionalki, izan zen kontzertutan, pentsatu berrian demostrauen berdet, pentsatzen nun jan naiz. Orduan ez dut ezer demostrau ber. Izan, eta jazta. Zelan hor da. Esan dituzun hitzak, esan duzuna, ni izatearen garrantzia ez, berriro ni izatea, kantuan aipatu duzun hitza azkeneko izan da libertad, askatasuna. Beretan nik beti esaten dut askea gara gu izaten garenean, naturalki, beldurri gabe, zer pentsatuko esan gabe.
gogoan dut baita ere, lehenengo masterclassaren aurretik, lehenengo klaseen aurretik, nola ditu zenean, jo, xer, gaur lasai nago, bihar da, bihar goizean lasai nago. Eta 20 minutu lehenago, nerviosismoak. Eta gero zerren ongi egin zenuen. Nola egin zenuen hori, nerviosismo horiek aurre egin eta gero ateratzen emaitza hori ateratzeko? Urduritasuna nik uste beti bezala beldurretik zetorren. Nik pertsona hau irakasle hau ezagutu nuen, ezagutu baino lehenago ikusi nuen. Eta ikusi nuen hainbeste sekila, hain handia zela, oso txiki sentu nitzala. Eta urduritasuna juntzitzaiten, lehenengo aldiz berekin hitzein nunean, eta ikusi nunean laguntzeko zehola. Eta kontura honitzanean, ondanak, benetan handiak izan dianak, nik ezagutu ditutenak behintzat, maitasunetik aniteguela dana. Orduan esan nun. Nik ez dut demostrau beak erakutsiko eta nik ikaskuntza hori hartu. Orduan, hortan zentrau nintzen. Beak erakuste zindana, esate zindana, esponja bat bezala xurgatu. Enfokau berrian nik ematea, nik hartzea enfokau nintzen. Esan duzuna, ez? Azkenean, norberak bere ehuneko ehuna jartzen duenean, entrega guztia jartzen duenean, ez dago zer gehiago eskaturik. Eta aipatu duzunaren arira, beldurra nondik sortu zen kasu horretan, ez? Nerviosismoa, nik ikusten nuen hain hona da, sinismen batzuk sortzen ditugu, eta ni txikiagoa naiz. Orduan, horrek egiten hau txikiagoa, ea ez dudan maila ematen, eta enfoke negatibo horretatik, nerviosa jartzen hasten gara, eta, zorionez, buelta eman genion, eta ongi joan zen. Eta gero, hortikan jarraian, goretik etorri zen, Pontevedrakoa. Konta guzu. Pontevedran, ikusi nun masterclassian funtziona nauzila horrek. Kentzia burutikan demostraun berdet, eta jartzia buruan ja naizena hau da, eta ber nola alditen lagundu beak ikusten, no? Pontevedran aldaunun demostratze hori, erakuste hau naiz, gustatze bazaizue ondo, hemen da hola, no? Eta orduan, egia da, kontura honitzala bakarrik egotiak laguntze zila. Eszenario batea baino lehenu. Ze beti sortzea kantantian artean da musikoan artean, imaginatzet, urduritasun ambiente hori. Eta azkenean nire urduritasuna etzana, kontura honitzan beti bestiana xurgatu iten nula bezala, no? Ni lasai hau naiz, gustatze zaiten nahi naiz, eta urduritasuna xurgatzen nahi naiz, urduritasun txarra. Eta esan hon, bakarrik egongo naiz, eta kontzentrauko naiz zein naizen da, zein nahaten izan. Eta disfruta hongo ze, ja naiz. Eta hori izan zen diferentzia. Oso nahi patu duzuna, azkenen zuazten egitera zuaz, entrenatu zarena aste guztian zehar, eta urduritasun hori transmititzen da. Pertsonak transmititzen dute, batena, bestearena, eta zu albo batera jartzea, zure pentsamentuan zentratzea, eta gero dakizun hori erakustea, besterik gabe. Zer da aldatu dena goretiren buruarengan? Pentsamenduak izan beharrean, demostratu behar dut, ezin dut txik egin. Zergatik, horre denak sortzen digu presio bat, urduritasun bat. Bestaldean, nik etortzen pentsamendua zuk esan zen baldin bada, naizen bezalako izango naiz, ni izango naiz, eta nire dena emango dut, eta listo. Horrekin sortzen duena, konfiantza bat, seguritate bat. Formakuntzan ikasi duzuen guztiarekin, Goreti, zer da, non dago gakoa aldaketa hori egiteko? Nik ustet, zuzenduko jazu, nik egokatzea naiz, ze zuzea dakizuna berez, baina bueno. Nik ustet kreentziak. Diala semillita, o esate zaiona, no? Hortikan datorrela. Nire buruan hori, aldatu zen gehien bat naskatu initzala. Naskatu initzan paper bat iten enitzana ni. Orduan, behin ja naskatzezean nian batzutan
igual ez dakit puntu horta iritsi berdan, zuk esango jazu, igual ez da iritsi berrik. Txikitatik landuko bagenuke, igual ez da iritsi berrik puntu horta, baina ni naskatu nintzen. Esan, naskauta naho demostrau berrataz. Bira, hemen naho, hau naiz ni, gustatzen bazaizu ondo. Ta beti egongoa baten bat ez diosuna gustatzen, o gustatzen diosuna. Baina nire ustez hor dago zu izatian xarma, no? Dana ondo erortze bai oso ez dakit, oso zua izan izaten. Hori da. Azkenen esentzia hori ez, eta gizakiok gehiago aldatzen gara sufrimendutik, bai? Orduan zuk esan, ez dakit horreino puntu hortaraino iritsi barri dago nazkatzeraino ez, baina konturatu horrein ez bazinean iritsi goreti, etzen hori aldaketa hori egingo. Beraz, Bai. nazkatzeari esker, bai, gaur egun zaren goreti, eta lortu duzuna, lortu duzu eta lortuko duzuna, hemendik aurrera. Hortaz, esan duzun bezala, aldatzen da dena semillita horretatik, ez? Nire sinismenera bera sortzen ditudalako pentsamendu berriak. Eta pentsamendu horiek ekintza batzuk sortzen dituzte, eta ekintza horiek emaitza batzuk. Zer sinismen ari da goreti aldatzen gaur egun, etorkizuneko goreti hori eraikitzeko? Mira, hemen vulnerable jarriko naiz, eta, bueno, ja ez dakat ezer diskutatzeko. Nire kreentzia handiena zen, naizela maitasuna merezedoria, no? Ni izaten. Orduan beti zerbait eman bernula o demostrau bernula maitasun hori ni jasotzeko. Orduan horrek aitezina zen bildur asko eukitzea retxazuai. Oain, akzioan bidez, nik nire burua maitatzen eta nire basua betetzen, bestiana betetzen hasi baino lehenu, kreentzia hori aldaudet, eta oain, bai sinistetela, maitasunan merezedoria naizela izaten. Ezer egin gabe. Oso, na? Izan, eta egon. Bai. Eta askotan, zure esan duen bezala, sartzen dizkigutelako txikitatik sinismen, esango du limitanteak edo zorintasunak kentzen digutenak. Ez adibidez, zure burua maitatzea gaizki dago, maitatu behar da aurrena besteak, ez? Baina zuk ezin duzu inorri zer eman, zuk zure gaizki bazaude, ez bazara lehenengo zuri ematen. Hortaz, zenbaten iruditzen zu dela garrantzitsua mentalitatea lantzea gaztetatik, erakustea zer den emozio bat, nondik sortzen den, nola kudeatzen den, hori dena. Niretzat basia da. Baina txikitatik erakutsi beharko sana. Zer nire ustez ezin dezu ezerrin, baina ezer, benetan betetzeizuna, ez baldin basea lehenengo konstiente zeintzean da zein nahezun izan, zein dian zure bildurrak, eta zein dian zure pentsamenduak eta emozioak. Gauzak ingoituzu bestiak esateizuelako, inberdala, inberda. Baina ez zuk nahezulako eta zu izaten eizealako. Nik uste txikitatikan inberdala hori. Ze bestela oso erresa da ondokoak eramatia. Ondokoak egin kontagiatzia. Eta batzutan kontagio hori ondo daola, baina ez beti. Kontzientzia hitza aipatu duzu goreti, busti zaitez, zenbateko kontzientzia maila ikusten duzu gaur egungo gizartean? Galdera zaila dago, Baina, busti zaitez. Bustingo naiz. Oso bajua. Oso bajua. Eta iruditzen zait, ni neretikan hasiko naiz, Zenbatak konstiente hona izen, iruditzen zait gauza pila dazkatela ikasteko. Bai, mundu bat irikitzen zait esatet, baina zenbadak haun ikasteko. Orduan, nik neretikan hasita hori esateizut, eta iruditzen zait, hori, munduan oso gutxi da, hola, ez da zerbait lantzeana, iritsi arte puntu batea laguntza berdet, ja ezin dut gehiago. Horrea iritsi arte, etzea hasten hori lantzen da, hori triste iruditzen zait. Esango nion kanpoko jendea nahi ez iristeko horta. Gorputza zaintzezun bezala, zure tenploa zaintzezun bezala, ze jatezun, kirola egin, landu burua, lehenengoa dala. Mundu berri bat, aipatu diguzu, nolakoa da mundu berri hori?
oain egia da, leheno igual enun lan asko egiten buruan, ez da? Bai izan zen izan, kantu aldetik itzengo izut, bai izan zenun ahotsa, no? Zaindu parranda esatea, kirolain, ondo jan, ondo loin, hori dana, bai, baino gero kontzestura juten itzan, eta enitzan kapasan ni izateko, ze enun sinisten neregan, enun sinisten kantantean itzala ere. Lotzan batezin esatia kantantean itzala, ze enun sinisten. Eta hori dana buruti dator. Eta iruditzen zait, egunero inberdan zoze dela, zen ni hoen hasi naiz egunero hori meditatzen, zurekin lantzaitugun gauzak lantzen. Eta entrenamentu bat bezala da, geota errexo ite zait. Eta geota askaro identifikatzea ditut nire pentsamenduak, emozioak, eta orduan da errexo ite zait ni izatia eta esate duen bezala, maitasunean bibratzea eta ez bildurretik. Gauzak maitasunetikin da ez bildurretik. Aipatu zu horretik, leheno ere, asko zaintzen zinela, parrandan ezatera, gorputza zaindu, kirolagin, ahotsa zaindu, entrenamentuak dena, baina gero bazegoela, egiaren, a la hora de la verdad esaten bezala, egin behar den horretan, zerbait blokeatzen zuena, eta esan duzu, horren gakoa izan dela, zeure buruarengan sinisten hastea. Zer ikasi duzu formakuntzan edo nolako ohartu zinen zu benetan esateko, ostras, hemen zerbait faiatzen du edo hau da, honek egiten hau ni benetan ona izatera. Formakuntzan ondorioz, kontura honitzen, gogora honun, txikitan nahi nun hori, no? Pentsatzen nun hori, zeba eta zertako nahi izan kantantia. Zehaztutan ekan. Nik usteet klik hori garrantzitsua izan zela. Ze jaiten nahi nintzen inertziz. Inbernulako, eta ez ja nahi nulako. Nik usteet hori izan zela klika. Aipatu dugu, askotan, gure gizartean edo oroar, gauden inguruguneagatik edo ditugun sinismenengatik, bai, modu automatiko batean bizi garela, ez? Zer esango zenioke bere buruarekin aske eta ongi sentitzen ez den pertsona bati? Ez itxiteko. Laguntza eskatzeko. Batzutan egoagatikan kostatzen zaigu onartzea laguntza berdeula, eta laguntza hori jasotzen nien ez lehenengoa kostatzen zaitena jasotze hori. Baina, ez dakit, soziedadian oso ondo ikusita dago nik danakin aldet. Nik danakin alberdet. Ni naiz Superman. Nik uste hemen inor ez dela Superman. Eta hain errez jutegea hortzean mina baldin badakau dentista, o, ez dakit, gaixo baldin bagaude meikura, jo, eta emozioak eta burua eta zu, dala lan bat gehore bai betirako balioko izuna. Ez dakit, esango nion ez itxoiteko. Baina ez iristeko sufrimentu horta lehenu, nahiz eta sentibu ondo zaudela. Zergatik itxaroten da hainbeste? Nik usteet bilduragatik. Bilduragatik jendeak zesangun. Nik itxoinun. Itxoinun da, bai itxoinun ez sufriarazteko nire ingurua. Ni sufritzen nahi nintzen, eta enun nahi karga bat izan. Orduan enun nahi adidez nire familikoak gehien bat, no? Ze azkenean ikustetena da, maiteten jendeak ikuste bai sufritzen gehiago sufritzeula. Orduan nola hori ebitau nahi nun, ba itxoin iten, itxoin. Momentu hartan, zentzuk ziren zure pentsamenduak? Zurekin hasi baino lehenu. Bai. Nire pentsamenduak, fuertea dago esatia, pentsatzen nun bizitza baldin bada, ze zentzu daka bizitzak, hau da, eta jazta. Enun ezer sentitzen. Iritsi zen momentu bat, enula sentitzen. Osa, nahiko nun sentiu hasta tristura o zoze eta enun sentitzen.
Eta onartu nun, enun ezer egingo, baina onartu nun bizitza hori zala. Ezer. Zer izan zen hortik ateratzen gehien lagundu zizuna? Zuk entzenian klik bat. Ez dakitela oso ondo handikan. Nola? Ez dakit oso ondo nola. Baina intzenian berriro ni izatea bueltatzia. Ja uste nula enitzala bueltauko. Nik uste hori kreentzian aldaketa hori izan zela. Bildurran aldaketa hori. Bildur hori ez merezitzia o... Ez dakit oso ondo. Alko zeniak ezuk esan igual. Hobeto ni baina. Sekretu nuziko dugu. Sekretu bat. Nola sentitzen zara gaur egun? Oain beteta. Iruditzen zait, oain maitasunetikan hasi naizenean iten gauzak, eta ni izaten, nahiz eta gauza batzuk bildurak egin, ze igual batzutan limitea jarri berituzu, no? Eta bildur asko dakazu limite jartzeko, bestiak ze pentsaukun, o galduengo esun berekin harremana, baino dana maitasunetik ite baldin bazu eta asertibidadetik, komunikazio honetikan, intentzio honetikan nik uste ezin dula ezerk gaizkiatea. Batzutan kosta bete zaigu hori bai, junite zaigu. Baina horreak bueltatzea niretzat klabia izan da. Zegoen sentitzen naiz lasai, itetenakin konfiauta, eta bakit dana maitasunetik ite baldin bat, eta ni izaten ezin dula ezer txarrik pasa. Eta obstakuluak ere bai ezberdin ikuste ditut, zurekin lan hain dutenetikan. Leheno ikusten nuen, ostras, hau pasa zait zebanei berriz danani gertatzen zait, danani, biktimista. Inkontzientea, Inkontzienteaki. Bai, eta gaina kriston drama, jode. Eta guain ikustet hori obstakulo bat, o ez dakit zerbait hola, eta esatet. Ke bien. Ze hau eta geho, goreti hobe bat lortuko dugu, ze honekin asko ikasikoet. Eta horren agertatzen zaitenean, seguru nago, jakingoetela nola erantzun honei. Esan dutun bezala, beldurrak jarraitzen dute egoten, etorriko dira, gure garuna horretarako programatu dago, beldurak sortzeko, bai, alerta egoteko eta bizirauteko. Baina goretik orain, beldur horren aurrean txiki egin beharren eta blokeatu beharren, esaten du, joder, nola jokatuko dut, bai? Nola ekintzara, beldurra baldin badago, da zerbait erakutsi nahi delako beldur horrek. Ekintzara pasartze hortan, nola egiten duzu beldurra identifikatzeko eta zure alde erabiltzeko? Bale. Negi asko laguntzeit idaztiak. Beldur bat o emozio negatibo. Ez dut uste guantxe bertan emozio negatiboa dianik. Seinale batzuk dira. Nire ustez. Olako zerbait gertatzen zaitenean pentsatzet, bale, hau ze pentsamentutatik dator, ze hainez interpretatzen errealitate ontatikan. Eta pentsamentu hori gero bihurtzet. Eta pentsamentu hau ze kreentzitatik dator. Eta kreentzi hori normalian antzekoa izatea dela. Kreentzi hori idaztet, eta esatet, nola aldet ekintzan bidez kreentzi hau aldau. Leheno esan deuna, no? Adibidez, nire kreentzi limitante nagusiena, enezela maitasunan merezedoria. Nola aldauko nunik? Nik nire buruain maitasunan baten. Norbea baki nola eman bere buruain maitasuna. Nik adibidez, nire tenplua zaindu, niretzat denbora hartu, ze askotan bestia eman, hori basuana, no? Hori, niretzat denbora hartu, ondo jan, meditau, nire meditatzeak asko laguntzeit, kantau, eta horako gauzak. Niretzat hartu, eta horrei buelta eman. Oantxe bertan eman diguzu masterclass bat, nola egin aurre beldurrei. Eta goreti,
ze gomendio emango zineke? Ba, bueno, bere egunerokotasunean zuk esan duzun bideo horretan ez dena bera sentitzen, konturatzen dena, pixkanak hasi dena kontzientzia hartzen, ostras, beldur asko ditut, edo ez nago gustora nire eguneroko bizitzarekin, edo zer gomendio emango zineke? Beldurrak daskan pertsona batei, esango nion, intzazu lista bat, Mhm. zuretza da, orduan izan zaite totalmente sincerua, ze bildur daskasun. Ta gero ikusi bildurreiek o zuriak dian, o beste batek kontagiau dizkizun, Mhm. eta gero zure bildurakin, esango nion, zenbateainoko konexioaka benetako errealitatearekin. Oain, hemen, momentu hontan, zoze txarrai da pasatzen. Mhm. Orduan hori, gero, nik iteten prozesu berdina esango nian iteko. Ze pentsamentutatik datorren eta ze kreentzietatik. Baina hortaz gain esango nion laguntza eskatzeko. Laguntza eskatzeko. Eske entrenamentua da, bizitza guztirako balioko izun entrenamentua. Mhm. Gorputza zaintzen duzula aipatu diguzu, tenplu bezala. Zerren edo noren tenplua da gorputza? Nire ustez gorputza da hori kotxe bat bezala, no? Mhm. Ez gara gu. Nik usteet, nire arima edo naizela ni, Mhm. nire energia hori naiz ni. Eta mentiare enez ni. Mhm. Nire ustez, mente horrek itzein iteu, no? Mhm. Da programauta superbibentzirako, no? Mhm. Bildurra etortze zaizunean da zerbaitegatik babesteko, ez da zerbait txarra. Mhm. Tristura ere bai da seinale bat zozerrena. Mhm. Baina nik uste arima hori, gean hori, dala entzuten hori. Pentsamentu horiek entzun da interpretatzeitun hori. Zaila dela batzutan. Orduan iruditzen zait hori, tenplua dela behikulua, esango geniokena. Mhm. Zenbatean gara gu, esan duzun arima hori, esentzia hori, espiritu hori, zenbatean gara gu gure etorkizunaren sortzaile, bai? Gune ditugun helburu eta horren sortzaile, eta zenbatean gaude destinatuak. Eta autokatu zait bizitza izatea, horrela bizitzea. Nik destinuan ez da sinisten. Eta kasualidadetan ere ez. Iruditzen zait, ez dakit euneko esaten, baina asko gu gara responsabilidadeak. Responsabiliak. Ta oso zaila daite zegula responsabilidade hori hartzia. Errexo da esatia, hau tokau zei eta jazta. Ez. Ze igual, bi pertsonai situazio berdina tokatuta, ezberdin jokatu eta bide ezberdinetatikan helburu, ezberdina eramate jo, no? Emaitza ezberdina. Orduan ze bada hori. Bakit gauza batzuk esternua diala eta gu kontrolau o gestionago aldeuna dala guria. Zergatik ez duzu destinuan sinisten, edo zortean, eta diozu gu garela gure etorkizunaren sortzaileak? Galdera oso ona. Nik usteet esan deten horregatik. Pertsona ezberdinai situazio ezberdinak jarrita, zeba batzuk lortzeue A eta beste batzuk lortzeue B. Nik usteet hartu dituen erabakiagatik. Eta erabaki hori datoz, dazkaen kreentziagatik. Eta kreentziak zuk albaituzu landu, eta pentsamentuak eta dana albaituzu zuk landu. Nik usteet emaitzak ere bai aldituzula aldau. Zaila dala? Bai. Inberdan lana dala? De bai. Hori da, zuk esan duzun bezala, situazio berdinaren aurrean, pertsona batek edukiko du pentsamendu bat,
eta situazio berdinaren interpretatuko du, eta pentsamendu horrekin egingo du ekintza bat. Eta ekintza horrek eramango du destinu batera, bide bat hartzera. Eta situazio berdinean beste pertsonari etorriko zaio beste pentsamendu bat, eta hartuko du beste erabaki bat, beste bide bat. Eta bakoitzari da bere etorkizuna sortzen, bai, baina pentsamendu ezberdinak edukitu zelako. Eta pentsamendua dira bakoitzak dituen sinismen arabera, egoera berdina interpretatzeko eta ikusteko duten ikuskera ezberdinagatik. Orduan, erabakiak guk hartzen ditugu eta ekintza erabaki horiekin ari gara pixkanaka bakoitza bere destinua, bere bidea sortzen. Bai. Bueno, Goreti, nire partetikan plazer bat izan da, gaur zurekin egotea. Beti bezala egin ditugun saio guztiak izan dira plazer bat. Beti izan dut, nire gana iristen zareten guztiok hasieran bezero bezala iristen ziren, eta gero lagun bezala bukatzen dugu, eta benetan zurekin hitz egitea, zure kontzertuak ikustea, zu kantuan entzutea plazer hutsa da, gaur zu hemen izatea ere plazer hutsa izan da niretzako, eta eskatuko dizut, jake hemen gauden filmatxo bat egitea, hemen segi pelotan txokoan, zure sinadura ere hemen gera dadin. Eskerrik asko. Zuri. Mentxe, no? Bai, nire zure, joan. Nire oso ona firmakin, baina bueno, oso zengo izut. A ver. Otona. De amor. Ederki. Mi esker Goreti, hau mentxe jarriko dugu. Horan. Eta bueno, guztioi, espero dut gustatu izana, gaurko elkarrizketa. Nik uste, Goretik esan dituen gauza asko oso garrantzitsua izan direla, asko lagundu dizaiokela jende askori, eta espero dut zuei ere bai. Eta horixe, besterik gabe, eskerrik asko horregoteatik guri entzuten, eta horren arte, ondo izan. Agur.